Zergatik ez zinen Petronorren koke planta berrian inaugurazioan izan, oporretan altzinen? Bai, oporretan nintzen, etxe familiko urteurren berezi bat ospatzen, behin bizitzan gertatzen den urteurren bat ospatzen, eta gainera publikoki esan egin nuen, eta lehengo galderarekin lotuta. Nik uste dut, gauzak normaltasunez egin behar direla, eta badira lehentasun batzuk. Eta lehentasunen artean norberak finkatzen ditu alduen neurrian lehentasunak. Eta momentu honetan gertakari horrek niretzat lehentasuna zuen. Lehentasuna zuen. Ez besterik, horrek zeukan lehentasuna. Eta ez da oporrak nahi ditu dalako, ala oporrak ez, gainera oporretan ere lanean egin daiteke. Eta lana egiten dugu, oporretan baldin bagaude ere. Eta jai egunetan ere lan egiten dugu. Eta uste dut, hiritargoak normaltasun osoz ikusi beharko lukela ere, goi kargudunak garenok ere gure bizitza pertsonala dugula. Eta pertsonak izatea eskatzen zaigula. Pertsonak izatea eskatzen zaigula. Eta pertsonak eredua eman ahal izatea. Oso garrantzitsua zen, Petronorren planta honen inaugurazioa, baina Petronorren planta abian da, aspalditik. Eta Petronorren planta hau abian izateko ze ekimen izan egin ditudan urteetan zehar, ze babesa eman diodan urteetan zehar, garrantzitsuena da plantan abian dela. Garrantzitsuena ez zen niretzat inaugurazio ekitaldia, ez zen niretzat argazkiaren ekitaldia, niretzat momentu horretan, aste horretan, beste gauza batek zuen lehentasuna. Etxe barruko kontu batek zuen lehentasuna.